Eta alde horretatik hitz egin behar dugu abiadura handiko trenaz. Izan ere, herri honetan, inbertsio politiken arrautz asko jarri dira saski bakar horretan, eta gure ustez, esan behar da Euskal Y-koaren obratzarra, gutxi gora bera, 10.000 milioi euroko inbertsio bat dena orotara kontuan hartuz baita ere hiriburuetarako soluzioak eta baita ere gain egitura, askotan aipatzen ez dena, eta gaur da eguna ez dakiguna oso ondo zenbat falta den, ezta? Guk estimatzen dugu erdia edo falta dela, beraz beste 5.000 milioi euroko inbertsio bat falta da, inbertsio edo gastoa falta da Euskal Y-koa bukatzeko, eta azken hilabetetan egiaztatzen da EH Bilduk urtetan eta urtetan esan duena. Merkantzietarako ez duela balio, Frantziarekiko lotura ez dagoela konponduta, eta beraz uste dugu garaia dela ondo aztertzeko zer inbertitu den, zenbat falta den inbertitzeko obra hori bukatzeko, eta ea oraingoa den momentua obra horretan halako inbertsio bat egiteko. Oso argi daukaguna EH Bildun da, oraindik hasi ez diren abiadura handiko trenaren beste proiektu batzuk Euskal Herrian planifikatuta daudenak ez direla aurrera eraman behar. Zentzu horretan guk apostu egiten dugu egungo ohiko trenbidea modernizatzearen alde, horrek ekarriko luke beharrezko kortak planteatzea, beharrezko bikoizketak planteatzea eta beharrezko doikuntzak planteatzea zabalerak bateragarriak izan daitezen mugaren bi aldetara. Baina argi daukagu ez direla egin behar ez Burgos-Gasteiz tartea, ez dela egin behar Bilboaldeko hego-tren saihesbidea, ez dela egin behar Iruña eta Ezkio itsaso lotu behar omen duen tartea, eta ez dela egin behar Iruña eta Kastejoi arteko tarte berriak. Eta horrekin batera, uste dugu autobide edo makroautobidetan planifikatuta dauden inbertsio erraldoiak ere ez direla aurrera eraman behar. Eta horietan aipagarriak dira bi proiektu. Supersurraren azken faseak, uste dugu ez direla beharrezkoak, eta baita ere ez da beharrezkoa azken boladan berriz ere kajoi batetik atera den Lamiakoko subfluviala, Bilboko itsasadarraren azpiko autobide hori. Eta esan ditugun makroazpiegitura horiek guztiak egingo ez balira, eta hori da gure proposamena, beste 5.200 milioi inguru izango genituzke lehen aipatu ditugun inbertsio estrategiko horietan inbertitzeko.